sukaldari bat, Urduriko sukaldarietan ideaz, ze hemen egon zan, hemen alderdi honetan, egon zana hori gize du, fame, orduan, baina ja itxiken egon zen. Bai, esan egiten ja inbeste, eta bede, akorda zan altzatekoa zera, inberdua, hau, zau zer, ze berangoan egiten zan makailua, eta orduan kontuatu ziren zelan hemen galdute daun. Ondela denpora asko egon zirena egitena gizeduk hemen, eta ja jenteak itxin eta galduten egon zala, eta bueno, nire aitek eta 8 izen ziren orduna hasi zirenak, 8, ezta? Bai, 8 hasi zirenak, eta ostean, guk, gu bigarren generazioa gara, eta gure aitek eta egon dire lehen lau, gubino lehen lau, eta bueno. Egin dugu, beste omenalditxu bet, leleko antolatzaileak hasi zirenak, eta baina, 80 urteko gorantza. Eta okiduz, 16 egon dire? 16 egon dira, eta emon dutzu oparitxu bet, hori. Eta bueno, hori beste gero egin dugu hemen holan presentazioa, aurruzko emon dutzu, edekuz herriko aitxitxek eta amomak dekoz 1 urte eta aitxitxek 86, ez da 16, 85 urte. Eta peruren aita, da, bai, eta hori egin duz, aputxoet espezial, hori da. Egin duzu 50 urtekoa. Urdurizko, guk esan dutzuna, da nik beti izaten du gauza bat. Dara aputxoet espeziala. Ezke hau rabu txapelketa, da aputxoet espeziala, herriko jentek, herritik kanporan dauzenak eta herriko jentek eta denbora asko dauzenak hortik, gaurko egunan da gure jaia. Ez deko sekusirik udaletxeaz, hau egiten dugu txorialaik elkarteak egiten dugu, eta da aputxoet jaia herriko, bai herrikontzat. Eta horregaitik ez da asko kuadrilaz. Guk ez du nahi kuadrilla asko, kasula asko egote, 80 gorantzaia ezin duz kontrola. Eguna baten... 83 egon ziren, bai, da jentelar. Eta leku bere txikia da. Eta da aputxoet etzekoa. Osea, da gauzatxu ondo, eta duz urte pile bat, bai, etzeko jentegaz. Eta mik albotik jentetzeko jentegaz. Baina ez dakit, apur gara bera zemizien zen. Irurogai ingeru. Gutxi gara bera bai. Ez, bueno, gehiago ez dut uste, baina, bueno, nik uste dut hobeto dola. Asentatuta dago zera eta jentea. Igual ez hainbeste mas asko, baina
ondo ikusten du. Eta zelan aukeratuten dozu ez juezak, epaileak eta? Bueno, epaileak eta holan ekartzen dugu, dauk grupo bat, Marco Pollo eta Kepa Freire ezaunat direzenak, eta horretik apurre gora bera grupo bat, eta horren arten eskatzen duen dugu, eta aurrek etortzen. Gaur ganera, leheneko bider, etor da Marco Pollo probatzaile. Bai, eta dago emetik eta bera etorri da probatzaile. Bai, eta bueno, eta gaur neskato bat bekarko dugu. Probatzaile bai neskato bat, eta horretan gauz, eta bueno. Rabu on bat egiteko, zuek antolatzaile moduen, zer da importanteena? Produktu ona, haragi ona eta gute guzen produktuak, hemen egiten duzen produktuak, da dira, baina, bueno, espergarriak, eta, bueno, horretaz, niko da, eske ez da. Eta pasentzi esko. Eta pasentzi esko. 3 ordu berdia, haragi bigunduteko, eta hori da, pasentzi eta orduk egin hemen. Gu urdulizkoa gare sucedáneo bat. Furia Gortetas da benetako kuadria, betiko kuadria bat. Eta hemen. Zelan iten da Rabu, egon reseta hon bat Rabu egiteko? Zelan iten dan? Adios, hemen sekretu handi dauz. Txikitsuena kontau. Berdana da material ona. Rabu ona behar da. Gero denpora, bigun egiteko, eta bazaltza. Adios, on ja... Eta patatak eta aztie behar, Patata bai, borobil, txiki-txikitxuk, espabere ez dira pasaten. Kortea ez da pasaten. Orduen patatak izin badie, zela? Megidan, txiki-txikitxuk eta borobilek. Jaten badu irabazi du. Hemen objektiboa da edo jan, edo azkeneko premioa zurezko koiara irabazi. Gaintzoko guzti. Gare urdulizkoak, gare labazkak herri, eta gaboz 22 urte egiten hemen Rabu. Eta bueno, Rabuk ez... Bai, 2012 atzen egon. Eta bueno, mengabiltzez, urtero ia zauzu ere ataraten bat. Zelan iten da Rabu bat? Bueno, Rabu denporegaz. Denporegaz, genero onak, eta ez dago sekreto, bueno, zauzer badeko, betideko, bateko beste betidekoa sekreto bakizu. Bakotxak... Bueno, bai, a ber, lehenengo zerin behar da. Lehenengo egiten da kinpule txikertu, eta zanahoriaz, eta piperra berdea probet, eta gero tomategaz, eta minia zakazulan, eta indeie saltze hona, eta gero batzu botaten utze ardago, beste batzu botaten utze koniaka, hor da diferentzi batzu botaten gauza bat, beste batzu botaten utze espeziek, hemen prohibitu dauz espeziek egiten, eta gero saltze da gehien, bueno, batzu botiten ere erabatera, beste batzu betzera, baina saltzeek egin berdeu, denporega ez da ondo egin, eta okele egiten da lehenango, eta gero okele kendu, eta gero patatak. Patatak ere, batzuk gure espezie bat, beste batzuk, segun batzuk apurtu egiten dira asko egiten bauzu, beste batzuk hanke asko egin egiten, ez dira egiten, lotzen dira zako gortute. Niri gustatea Mona Lisa, patata Mona Lisa. Suerte bat dau edo, ze batzuten suerte izaten da, beste batzuten bagizu. Ia juezak zelan dabiltze zen eta ia suerteak berda gatzan eta bagizu, beti da. Gaur etorri gara nire aitarekin, nire aitaren lagunekin, duela 3 urte etortzen gara ona Rabu egitera, eta ia gaur txapeldunak egiten bada nire aita. Badakizu ikasi duzu, aitaren gandik Rabua egiten? Ezer, ni... Bueno, bai, ni bakarrik bazkaltzera. Beste guztia nire aitaren eskuan dago. Urduliztarrak gara, eta gure egoaren urtea egiten hemen gu bakarrik, ze lehen hasi ginen egiten familiakaz, eta bueno, gatoz ondo pasatxera, eta... Ikasi behar da, eta gure kabuz ere... Etorri gara, familiar batzuk, eta gero lagunagaz bere.
eta ondo. Bai. Tantea behitu, gu hasi ginen familiagaz, batez ere bere aitarekin eta bere osabarekin egiten, duela 4-5 urte, eta bueno, azkenean bere trukilloak, nola egin saltxa, nola gozi haragia, eta bueno, azkenean gu pizkanaka joan gara hobetzen, bueno, uste dugu joan gara hobetzen. Ere, akatzak egiten jakin dugun nola hobetu hurrengo urterako, así que ondo. Eta, bueno, azkenean bakizu, azte zarenean, egiten duzun akatsak eta gero basoaz hobetxo. Bizkanaka postu zigotzen, eta abera urten... Baina, azkenean gure intentzio ez da sari on bat ateratzea da, ondo pasatxa hemen, eta... Lagunekin egotea. Hori da. Eta parranda botatzea.